katxi lamar. Hone man inbertzen digo nahi, Fa! Me katxi lamar, oi de puntei txarra. Launak, gonbidatuak ekarrik espata hau, ni hemen nahi naiz hori harrapatu nahian, baina behai deituko jot, ni uste ni baino habilidade hobi aukikola. Zuku, etorri honea! Ea, pare! Nauzi! I! Placer bat hemen izatia. Hemen nabil hori moztu nahian da ez dut asmatzen. Eskalibur bezala egiteko. Eskalibur bezala. Eskalibur, hau taitxi egiteko da. Taitxi iteko alda. Bai. Ta taitxi emate aldioke bai, Bai. A ber, ta nola intea taitxi, aberri? Ba, taitxiko mugimenduak oso lasaiak dira, oso suabe mugitu behar da espata, benperatzeko nondik doan, eta barruko energia mugitzeko da. Ona, hori irakutzi berdiak. Zukaldean zemuz moldatzea aiz? Ondo? Ondo? Bai. Ba, ikusiko zuela unak, hemen dakau. Surflari, punta-puntakoa, esango genuen itxasgizona, esango genuen. Itxasgizona. Eta, bueno, taitxi salia eta beste hainba gauza, guantxe garatuko ditugu, zukaldatzen egian bitartia. Ongi etorri, nauzi. Gora, surflariak. Bueno, launak, ja, platuan gaude, hemen txe, hor utzi dugu labana eta espata eta tabla, eta zukaldea gatoz. Eta, bueno, zu olatu handitan aditu izan zea, ez da? Bai. Zein da hartu ezun olatu handilena, adibidez? Ba, eren urtzeko oso zaila da olatu handiak, baina hori, 6 metroko olatu bat. Deitzen dugula 6 metrokoa, gero 10 edo 12koa da. Eta bai, segun zenek, segun nundik, ez da? Eta adibidez, nun hartu ezu olatu handi hori? Ogaloen hemen, o Bizkaia alden, o ez dakik Galizin, edo... Galean bertan, ez da? Bai. Ados. Bueno, bakizue, zuku dala itxasgizona gehien bat, baitare taitxi teula, beste hainbat historia dazkaguri kontatzeko, eta aldi berian ingo deuna da, errexeta ehar bat, gazta, kuiakin, alberginia, alinatu, eta gero baitare hemen ingo dugu mus bat, hau dena goxatzeko, eta aldi berian, zukun abenturak esautu. Ez moitu hortikan, saio, paregabia etorreta. Bueno, lagunak, eta zuku, garatuko izuet pausuz nondik noa ibiliko gean errezeta egiteko garaian. Bueno, hemen txingo deuna, dakau kuiatxua eta alberginia, xerretan ingo deu, eta plantxan markatu ingo ditugu. Markatu ostian iskina baten utziko ditugu, eta ingo deu plater baten, burratakin, ohetxo bat ingo deu. Irikiko deu, puskatu, eta geho bertan plantxan jarritakoa gainean jarriko deu, limoia eta liman birrindura azala botako jau, geho, pipermina dakaunare bai txiki ingo deu, gainetik botako deu, eta hoi gutxi balitz, limoian zukuakin. Eta baitare, ziapian mamilakin, ingo deu, ospinolio bat, eta geho, gainetik botako jau, alinatzeko. Eta gero ingo deu baitare, mus bat lagungarri. Hemen ingo deuna da, dakau, esne gaina, azukria, mangua, hemen laranja, eta gero hemen arrautzak eta arbilak. Eta gelatina pixkate bai. Ingo deuna da, jarri, nata zutan, azukria bota bertara, goxatu. Ingo deuna da gero horrei, gelatina bustita, bota ingo jau. Eta nasketa horrei, hemen ingo deu, manguan mamilatea, laranjan zukua, ondo birrindu, eta dena elkartu ingo deu, eta ingo deuna da, hori gero zuringokin nastu. Baina zuringokin behar ditugu arrotu. Zuringo gorringotatik banatuko ditugu, zuringoak ondo arrotuko ditugu, nasketa horrekin elkartuko deu, eta hori edalontzitan jarriko deu. Hozgailuan sartuko deu, eta gogortu ingo dira. Eta gogorra dodenian, ateako deu, mus horren gainean ahabi batzu jarriko ditugu txukun, eta jateko presto ongo dira. Ados? Ados. Oi, itxasuan ondo moldatzea. Izukaldian ebai? Bai, ez da? Janaria beti inbiarra, no? Eta freskua eta ona. Ondo. Bueno, elkarrekin lan enazteko hemen. Beitu. Ospin olio beresi hau prestatzen jungo zea, bale? Ingo zuna da. Hemen dakat, aber, zuku ateatzeko. Zuku nola ateatzezu zuko? Nega, guze igual ez tezu bian. Vale. Hori ingo zuna da, beitu, Hemen.
birrindura ateako zu. Honekin, lehen da bizi, azalare bai kenduko jo, bale? Vale. Azalan birrindura botako zu, gero erditikan zukua botako jo, gero siapia bota, eta olio pixka botatzen alinatu ingo dugu, bale? Venga, dertu dute. Venga, hori zure kontu, eta ni barazkiekin jungo naiz. Bueno, konta iguzu, hemen gaude beti olatu, handiak olatu txikia, baina zu benetako itxasgizona zea, ezta? Bai. Beti arroketan, ondartzan, itxasuan, urazpilan, danian ibiltze zea, ezta? Bai, txikitan hasi nintzen bainako zen arrantza egiten, pilo bat. Arrantzaleare bai? Bai. Onda. Eta zen motatako arrantza egite zenun? Batez be nekorak, eskarrak, mariskoa eta olagarroa. Arroketako horiek, ezta? Arroketakoak, bale. Gabarrantzare bai, gauian kandilak indaulako bai? Ez, beti egunean. Beti egunez? Egunez. Eta olarroak eta hartzeko ze trapo txuiak indaula ibiltzezea, o zerrekin, bai? Bai, trapo zuria eta gantxo gaz, eskuarekin. Eta eskuakin, da... Bai. Ona. Baina behin ja hasi ziren ja pena asko emoten eta gero ja utzi nuen jateari, arraina, ja. Bai, Bai, lagun asko egin dituen, itxasoan. Eta esan zen zuek libre bizit. Bai. Eta ez dezu arrai jaten? Ez. Batez? Bapez. Ez, eta itxaskirik ere ez? Ez. Vegetarianoen zea, veganua? Bai. Bai, Vegetariano, bai. Ona. Vale. Bueno, eta, orduan, itxasuan beste bat bezala sentitzezea behaiekin, ez da? Bai, azkenean oso gustora daude, eta ikusten duzu arrain bat olan oso gustora, eta bugarpoia gaz emoteko, eta... Ja, eta eriotza, no? Hainbest aldiz egin dut, asko sentitzen dut. Aspertu ez, baina sentitzen dut animaliena. Baina, beitu, antzeko zerbait gertatu zitzaiten eizakin. Eizatzen eta, bum, da txorik, baina txori bat ikuste zuz lurren hila, ja, etzai gustatzen. Ere, gauza bera gertatu zitzaidan, lehenengo eizarekin, eta gero esan nuen, ez dut inoiz utxiko arrainak jaten. Eta bapaten egun baten olagarro handi bat hartzen, hola geratu zen niri begira, Eta ordutik aurrea ez dezu ez da olagarri garrapatzen, Ez. Ondo. Bueno, egia esan, hoiek libre dago, eta beste leku askotatik aldegu elikatu, eta hoiek libre balin badaude, danoko beto bizigia, ez da? Hori da, bentsat hainbeste ez jatea, zeia jaten dugu pilo bat. Bihar dana, bentsat, hori da. Asko gaude, eta ez dago hainbeste. Dudi gabe, ondo. Nola hasi zinan surfian? Esan dezun bezala arrantzakin da hasi zinan? Bai, hori, Meñakoseko itxasertzean, ibili nintzen kortxo bategaz, holan horierak hartzen, eta gero poliki jun nintzen sopela alderaz, ez duen sopela ezagutzen, beti Meñakos, eta gero hori mugak apurtu, eta sopelararaino, eta hasi nintzen kortxoagaz, eta gero gia zandamengo olatuak kortxo egiteko oso txikiak eta txarrak dira. Bai, behar dia pizka potenteagoak, ez da? Eta aspertzen zara pilo bat. Eta gero eskerrak hasi nintzela zurta olagaz, eta jaio berri bezala. Bai, Topera, 20 urtegaz hasi nintzen, eta hortik aurrera... Gelditu gabe. Eta gila esan duen bezala, esan dezu Meñako zen ibiltze zinala eta barrera puskatu nunta sopelarak gaur egun emateu surflariak edozein lekutan ibili aldiala. Baina guri Zarauzko playan gertatzen zitzaigun guguea borgetokuak eta berazaragun eta kontuz, eta porturagun da, ez daude zure etxian, Hori da. Gaur egun emateu leku bat eta gabela, baina leheno gutxioago ginean, baina zian lekuak bertakuak, ez da? Hori da. Eta orduan, hasi zinean surfian, 20 urtekin nahiko berandu, ez da? Esan dezu? Bai, nahiko berandu. 20 urtekin, nahiko berandu. Bai. Eta noiz izan zen eman zenuna urratzaia, ez dakit? Horra hasi zinean txapelketa egiten, gauzaketa egiten, o beti izan zea free surfera? Free surfera, beti free surfer. Txapelketetan ez naz asko ibili, ez zait bat ere gustatzen. Baina gero etorri zan hori... Bueno, hasi ginen guk, antolatzen herriko olatu handien txapelketa, eta gero azkenean bihurtu da en el Punta Galea Big Challenge. Mundiala, dala. Mundiala, aira, ama. Egia da. Eta, bueno, zuku. Hemen geldirik nago, ja zer egin behar. Vale, venga, guain ingo eken nada, zukua bertara bota, ziapea, mostaza dara, dena botako jok, bai. Eta gero ingozuna da, sardezka bat emango izut olioa, eta gatza, botako zu gatza pixkat, botako zu ziapia dana, dan mostaza. Bai. Eta jungo zea gero, mendikane bai, gatza pixka bota, eta gero jungo zea, olioa botatzen eta ligatzen pixka dena, bale? Bale. Venga, zure kontu hori. Hau arroz horrek bota. Hori bai, sardezkakin bota eta listo. Oso ondo. Eta, noiz esan zenun, pentsatu zenun, olatu handiak
nahiago ditukela. Osea, ja hartu zen unien 20 urtekin ja beti olatu handitan ibiltzen zinean. Justo meinako zen olatu handiak apurtzen dire eta ni beti hori bilina izenez, txikitatik oitu naz olatu handietara, eta hori. Eta nola ikasiek edo, nola errespetatzen dek itxasua, zera, olatu handi horiek, barruak asko moitzeitu, ez da? Hor oso fuerte hon bertzea, buru belarri hon bihartzea, ez da? Bai, nik ezkerrak waterpolo nibili nintzen txikitan, eta hor base erra hartu neban. Bai, ez da? Ja, hankaspian jendiakin horrea borrokatzen, urazpilan eta piztina. Baina hola pekaz. Eta horren esker, eta gero bai, azkenean egon alzara entrenatuta, baina burua baldinez badoa berdin du. Horre azten zara... Aitu itezea... Azkenean importantena da lasaitasuna. Eta nola lortu dek lasaitasun hori eukitzia itxasuan hainbeste? Bueno, bai, eta itxiagaz nahiko. Bai, eta itxiagazko lagundu digortako? Bai, arnazketarekin hori eta mugimenduak, eta azkenean burruka baten lasai egon behar zara. Eta itxi hori irakusten zaitu, hori situazio txar batean lasai... Oxigeno dana ondo mantendu barruan, da ez nervioetatik anjuteko oxigenuak, ez da? Hori de. Eta horre hongo zan baten baina momentu txarrak ere bai pasako zenitun itxasuan, ez da? Momentu gogorrak, olatu potentiak... Askotan, baina horik ere bai gogortzen zaitu, así que ondo dago pasatzea txarto. Ez baduzu inoz txarto pasatzen, gero datorrenean momentu txarrak ez hau izotuta, así que... Egon behar zara saltzan. Eta zer ematen dizu zuri olatu handiak? Zer zetintzen dizu? Zerrek betetzen dizu hor gehiena? Azkenean sentimenturik, ekuiduan sentimenturik onena da naturagaz batera egotea. Hori, lasaitasunen bitartez, zaiatzen baita itxi egiten edo naturan egoten, hori sentimenturik niretzako da onena. Sentitza... Naturan beste bat, ez da? Zerara bat gehiago, ez da? Hori, kezara zu eta no... Bai, daude animali guretzako, itxasuak ukarraiak ateatzeko, eta ez, danok bat geha eta hor bat sentitzezea, ez da? Horidek. Bai, itxasuan zer hartzezenean txikia itezea eta beste bat gehiago sentitzezea, ez da? Bai, oso txikia zara, baina datorrenean kriston olatua eta kriston energiarekin alduzunean energia hori batera joan, hori da, hartzen duzunean momentu hori di, me lleva. Hori momentu hori da itxela. Sentitzen dozu hor zoazela ja, eta gero eta olatu handia, gero eta sentimentu gehiago sortzen da. Bueno, batxutan hain urduri zagoz, ez duzula zer sentitzako. Baina... Adrenalina purua, ez da? Adrenalina purua, bai, baina... Eta hor zuku, askotan, esaten du beti olatu handiak, baina desberdintasun dago, olatu handi, masa handi batekin, olatu handi potente tubero batekin, ez da? Hori kriston desberdintasuna da, garrote gehiago, hori da. Hemen normalean, guk surfeatu dugun orain arte olatuak, izan dira hori Meñakoz, La Galea eta hori, eta horrez dago hainbestetu horik. Eta lehen da biziko etorri ginenean hemen Zumaia aldera, Rokaputara, heavy, flipatu ginen. Sekzio bat borobil jartzen nala, ez da? Oso heavy, eta kriston emozioan. Ni beti entzuten Rokaputa, tal, oseke, Bai, olatu potentia dakau, Google mendakau masa gigante bat, hemen txebeian Playa Gris deitzen dana, eta gero hori da masa gigante bat, ez da tuberua, baina da erraldoia, baina gero da hori sustarriko olatua, Rokaputa deitzen zaiola, dala hemengo Gipuzkoar surfero potente guztiak hortik pasadia, ez da? Bai. Eta bizkaitarrak galeatikan eta tubuan bila mundakara, ez da? Hori da, mundaka da gure lekua tutuak egiteko. Hori da, beste gauza bat, no? Olatu barnean sartzea, tutu barruan, hori bai dala... Beste adrenalina top, ez da? Hor denbora gelditzen da, hor zagoz, hori bai zagozela, hor naturalegaz batera. Hala da, naturan barruan, benetan barruan. Hauze, oligo gehiago botako dute, hori puntxu beharra hartu du, gatza botaldiok. Holan txizpitxaskoa. Bale, oso ondo. Ni hau da testura, ez deunai gehiago potoldu, hau gero gainetik aliño bezala botatzeko, puntxu-puntxuan dakau. Hemen hain naiz ni barazkia huelta eta huelta egiten, eta ingo deuna da bitartean erreportai bat ikustea jungo gea. Bale, jungo gaituk Aitor Egurenen loiura, eta gaurkoan ikusiko zuen bere baratzako zerbait, eharreak utziko du. Uste, kuiatxuak. Goazen ikustea. Apa, Joseba, Aitor Eguren naz, kaixo kuadrilla. Hemen gabitz, loiun, moga barazki ekologikoak. Eta gaurko saioan ikusiko dugu
kuyatxoa, kalabazine, batez be, txuria. Hala, etor zaitezte gurekin. Kalabazine, kalabazine kurkubitaze familiakoa da, kuia modukoa, eta, gure sukaldeetan oso preziatua da, askotan eritzen dugu, Afrikatik dator, eta hori hartuko duguna edo erabiliko duguna da kuyatxo txurie. Nire ustez, gozoago, finuago, azala ez dakendu behar, ez du hainbeste hori botaten, la alegría la huerta. Eta kalabazin mota asko ditugu, badaude txuriak, betiko berdea, horiak, beltzak, asko daude. Guk erabiltzen duguna momentu honetan bi mota daude, hau txuria eta hor ondoan duguna berdea. Kalabazina sasuzko brazkia da, batez be udakoa, badakite urte osoan zehar arkitu dezakegu dendetan, fruta dendetan, beste toki batetik dakartelako, baina gure inguruan udazko barazkia da. Bai barruan negutegian lehenago eta beranduago hartu ditzakegu, baina normalki betiko lez maiatza inguruan landatu egiten da, eta ustaila ingurun hasten da usta. Ezetasuna behar du, ura eta beroa. Beste aldetik lurra, ongarri asko behar ditu, ze asko jaten du. Rotazioan lehenengo puestoan dago. Ongarria bota eta bere ala, kalabazinak asko jaten du, behar du. Holan ikusteko komposta edo satza asko bota behar da. Derrigorrezkoa. Satza, beroa eta ura. Landare berezia da. Nahiko osto zabalak. Arantza ditu. Eta gero beste gauza bat oso berezia. Baditu landare arrak eta landare emeak. Eta batez be, berezitasuna da jaten direla. Ez gaude oso oitute jaten, baina Italia eta Mediterraneo aldean jaten dire albardautak. Bai jaten dire, arrak, ikusten dugula, hemen kalabazine ez duela, atxekaldean kalabazinak ez duela, eta orduan, arra da. Eta hemen ikusten dugunez, bestea emea, lorea, eta kalabazia ja hazie. Hemen dago, hasi da. Jatean, kalabazina, zapore finu samarra badu. Azala ia ez du. Eta oso aberatza da, zuntzean eta azido folikoan. Eta mineralen artean, burdina, manganesio eta potasio dauka. Eta oso aberatza da, A eta C vitaminetan. Proteinitate gehienak azalean izaten dire. Orduan badakizue, azala eskendu, ez txuritu. Jan behar da, normalki txikiak direnean ia azalik ez dute. Orduan aprobetxazazu, bestelan ura eta zuntza jango duzu. Baina batez be, ekologikoa dalako. Oso ona da. Baina, klaro, frigitu barik, argi dago. Kontu zibili, egosi, sukaldatu, edozein. Baina frigitu egiten dugunean, berezitasun hori galdu egiten da. Ja, ez du balio argaltzeko dietetan, badakizue. Frigitu egiten badozue, edo albardatu egiten badozue, ja, dietarako ez, horatu. Gure produktuak non aurkitu ditzakezu, betiko lez, guk gure zarea dugu saltzeko kontsumo taldeak, bai dende batzutan, hemen inguruan, eta gero gure azoketan. Jakin behar dozue guk batez be ibiltzen gare Bilboko eskuinaldean, bai Deustutik Larrabastera gaino. Hori ibiltzen gara eta hor hartu ditzakezu gure produktuak. Joseba, hemen dau, gaurko txangoa amaitzen. Aitu zenolako usta, kalabazine ederrak. Venga, badakizue. Moga, barazki, ekologikoak. Hurrengo arte, agur! Aitor, nauzi, ik beti dena txukun, oidekoi, Baratza, zuentzako hortua, ez da? Horiek. Hortua eharra, egia zan, beti dena txukun, ekologikon, eta sano. Bezarka handi bat, eta eskerrik asko, olako elikagaia egiteagatik gu guztioi. Egongo gaitu Aitor, eta jarraitu hortan. Ni hemen hainitzen egiten da, baitu, kuyatxo hauek, azkenengoak ateatzen, eta guain, alberdinia jarriko ditut, eta berdina ingo dugu. Hemen dakau zukuk indun ospinolioa pres gero alinatzeko, ni jarriko eta hemen esne gaina azukrekin zutan, eta zu lagunduko jazu mango eta laranja zuko honen krema egiten, bale? Bale. Hemen digin beharrezuna da zuritu, mamila atea eta honea sartu. Eta gero, bestalde, honire bai, erditi moztu, zukua, bertan, eta dana berrendu, ezta? Zuku eta zuku bai gaitu gaur, Ondo. Ondo. Nola irikitzen dezu zuko hori?
mango bat. Holan, guitua holan erdian eutxi, kalkulatu, horrela, eta... Ezin hobe, ikuste jau bakikela, ezin hobe nahuzi. Bale, ni hauekin jarraitukoet. Bueno, eta hemen nahi gehala zuku eta zuku, izergatik aiz zuku. Anaiagatik. Eta goratzen dozun lehen, eta ondino da gola, ondino Zumosol. El primo de Zumosol. Horti dator? Vale. Hasi nintzenean sopelara joaten, ni oso txikia nintzen, eta nire anaia handiago eta oso indartxu zegoen, eta horregaitik. Ados, eta hor behin esango zizuen, da ja gelditu zitzaizun betirako, ezta? Bueno, bera zen Zumosol, gero Zumosol zumo, gero hasi nintzen euskara ikasten, eta nola zumo, eta katxok esan zidan. Zuku. Ona. Goiare bat edu zukik hortik? Bai, goiare bat emango izut, noski baietz. Apur bet berde dago, baina saiatuko dugu. Nik betu umiei, nik umiei hola ematen dio jateko, betu, Umiei, nire semiai, iten dut horrela. Baitu, Bai. Trak. Txak. Eta esati dut, Manes, heldu! Trak. Hostia. Eta hartzen dekola, eta koska egiten jutea, ez? Ondo. Hasiko jaten orduan. Nahi bai busketa bat emaio, lasai asko. Baina, ideia jarra, ez da? Probatuko dugu, gaber zelan dagoen, mazpa. Oide, probatu, plateratu baino neno, dana probatu jarreta. Ezin hobe. Earra aldao. Pena, matea, ona? Pena matea aldi birrintzia. Lasai, gero jango dugu, musare bai. Bueno, konta iguzu, hainbeste bidea egin da, hainbeste lekutatik ibilita, leheno pixkat olatu eta ez da bertako olatu eta hitzeiten egon geha, baina badakizuk bai Afrikan, bai Ameriketan, ze olatu desberdinetan ibilizea eta zein izan dira zuretzako oroigarriak. Balen, hasik eran junintzen asko Indonesia aldera, Mexiko aldera eta holan. Bai. Eta bai, Indonesian oso erraz, olatu oso politak daude, oso erraz hartzeko... Margotutakoak esaten dian bezala. Ni bezalako surfista zaraustarrakan osko osatzen dugu. Dana leku berbera, baino jantzian, dana erreza. Gero Mexiko aldean egon naz beach break baten, ondartza bat ala Puerto Escondido bezala, baina da inbeste Pascualesen. Ze potentzia olatu hori, Hor master bat egin dute... Hori da, olatu bat nidazkan lagunak ebai... Oso heavy, oso zaila, eta baina hori, rekompensa ederra. Igual Indonesian egiten duzu tutu bat, eta bai guapo dago, baina hori egiten duzunean tutua... Kaberna bat itezu, no? Kaberna bat, oso gorra. Hala da, nik edazkan lagunak ezauztarrak ebai, Paulo García, Geo Mikelo, Palotes, hau edia artistak area jundianak beti olatu haundilan bila, eta ni haundila zeonian, kampuan baskari jaiten. Nik haundila da honian, gaur mina dakat, zorbaldeko mina dakat, eta artista hauekan buru belarri. Ze potentia da nolatu hori, Bai, heavy. Oso heavy. Da hori bat esateko, beach break deitzen da, ola de playa, eta da, iristen da derrepente, eta ateratzen da hor goraka olatu bat, iteuna tubo ikaragarria, eta bildurgarria da, egia zan, bildurgarria. Kanarietan ebai daude hola eslapak, eta eslapa deitzen da momentuan altzatzen dian olatuak. Kanariaz Hawaii bezala da, eta hemen gertu dago, Kanarioz beteta dago hori bai, jende asko dago, eta oso lokala gaina, Bai, lehen ezen horrela, baina bueno, moldatu behar. Moldatu behar, dudik, gabe, hainbeste zurlari eta olatua berdinak dira, ez dira gehitzen. Bai, baina hori Hawaii bezalako olatua daude, eta hor amengo neguan araiatua eta baino jantzi jarri eta ur garbia, hemen dago ur... Errekako urak eta industrialdea eta hori da, hemen ez da zer ikusten eta hor zoaz eta mundu bat dago urrazpian, hemen ez duzula ikusten. Eta Kanarietan zein izan da dibezola olatu potentiak hartu dituzunak? El Kemaun olatu, nire bizitzako olatu honenak hartu ditut. Kemau dago Lanzaroten. La Santa, la derecha de los guiris. Hori da, eta gero dago el Kemau txapelketa iten dana hor. Hori da. Irabazizun aritzek ez? Bai, aritzek eta Nacho Eta Nacho González bai, Nacho intzun kistona, Kiston tubazo agintzen. Eta gero dago beste olatu bat, haundi dagoenean apurtzen dala kanpoaldean, oso guapo dala. Deitzen dala La Misteriosa. La Misteriosa, Bai, eta hor behin Natxogaz oso olatu honak hartu genuen, baina jaso genuen serie bat buruan izan zela hori.
Buruan jaso duan olaturik jebiena. Zenba litro ur batea gainea, Hori da kamioi bat ur gainea botatzia baino okerro, ez da, hola? Oso jebi. Eta ze, gaixi pasazen duen, ito larrian ibili zinean? Ni eskerrak oso lasai egon nintzen. Bai. Oso lasai hartu neban, baina jende... Danok, taula gabe, eta lakapurtuta, bat atarazan ilkemauti, beste lasantatik, bestea zinzuen atara, jun behar zan bila, kristo bat izan zan. Ez que hori izaten da, series fantasma etortzen dira batzutan, eta olatua dodenian, normalen egoten dira, adibidez, esate bateako 2 metroko olatuak, eta etortzen dira seriek, 3 erdikuak. Baina batzutan tarteka etortzen da serie bat 5 metrokua, danak jokoz kanpo harrapatzeitula, ez da? Heavy. Jatea, ez da? Egun hortan bagenekien, ze egon gilan ikusten denbora pilo, eta bapaten sartu zen serie erraldoi bat, eta zan gendun. Bueno, auretara goaz, baina kontu sartu, alakoak sartzen dira. Eta zizen marea aiesten, eta olatuak azpitik olan txupatzen, hori da energia, olatuen energia. Tsunamiak itegun bezala, ez da? Hori da, hartzen du aurreko ura, kostaldean dagoen ura, eta hartzen du, eta ikusten da nola... Arrapatzen du hori, eta hasi ginen ikusten hori, alako 5-6 metroko olatuak hori egiten, latxo, betu, eta bat etorri zen bat, eta kit. 8-10 metroko serie bat, eta hartu genuen buruan, Ni egun horietan nahi zu kaldari. Kaldari número 1. Onda. Bueno, eta olatu batekin gehatuko bazinean, hartu ezun olatu bat, adibidez atizu. Egun hontan hartu nun olatu bat. Hori Namibian. Namibian, bai. Hori Afrikaldean dago. Afrikian dago, eta da olatu bat oso luzia, Oso luzia da, mundaka bezala, baina nola esaten dute, con dopaje, nola esaten da. Con dopaje, bai. Drogatuta. Dago beste modu bat, ez dakit nola esaten da ben, baina badago bestera bat esateko con extracto, no sé, una palabra de esa. Asuntua da, Namibia da olatu bat oso gutxitan lertzen duna, oso gutxitan, zera dago bahia baten oso sartuta, ondarran da, baino tortzen da energia askoko olatuak eta dijoa tubo bat ia ezin dara jetxi olatua, nola jeizten da olatu hori, ezke dago, denbora ustea... Zaiatu behar dozu eta olatuak gutxi behar zaitu sartzen. Naiz eta munduko nena izan, olatuak badu nahi, egiten duzu goitik bera, ze oso azkarra da. Eta oso zaila hartzeko. Hori, ni Aritz Aramburu laguna etela, eta bueno, zure laguna ere badala, eta harrekara, esateko igual area junda, 10 olatuta hartzea junda, eta 2 jetxi. Hori da. Eta besteanak airian, hori da. Baina behin zagozean ja olatu barruan, egin alduzu minutu tutu bat. Minutu bateko tubua, eta ez dizuet bat ere esageratuko, Da hemen, Getaiko arratoian hartuko bagendun bezala olatua, eta errepide dana zarautzeaino gurutzatu, eta bukatzen da zarautzeko golfian. Hori da. Gutxi gora bera, ez da? Hori da. Ikaragarria da olatua. 3 kilometro eta piko uste dutala. Aurten egontzan Nadia Erostarbe zarauztarra, eta intzun sekulako tu, Bai, juntzen ni baino lehenago. Bai, hor bizuele ontzian, ez da? Bat Chicago eta gero etorri zan potentia, ez da? Hori da, batxuta juten gara araño, egun bateko olatuak hartzeko. Akarik egun baterako. Namibia, beste Afrikako puntara, eta zuel horretan 6 egun apurtu zen. 6 egun olatuak egontzian, Jope. Ikusi nolakoak dian, Edenbente hauek leno gainea surfeatzen zan gehiago, venga, jungo gea Mexikoa, jungo gea Indonesiara, eta aberse tokatzen dan. Baina gaur partiak ikusten, ez da? Partek ikusten, da esaten du eze itxasaldi datorren, ze borraska, eta venga, 2 hiru lagun gelditu eta area, ez da? Hori da. Eta zu adibide... Eta ordaindu behar da, Bai, bidaia ordaindu, geroan gaina, todo terrenok hartu berdia, lekuraino jun, ez da? Bai. Eta adibidez, olako lekutan, olako olatu berezitan, beti ondo dago lagunak eukitzia onduan, ez da? Bai, hori beti. Itxasoan beti, danos laguna gara, ez da? Etxairik ez. Etxairik gabe, eta beti lagun, eta oso garrantzitsua, ez da? Hor moteruak eta nola kaso iten dia beti gurutzatzen dianean, uretan berdin, ez da? Hori da. Bueno, azkenean ni motorren laguna ez naz izan inoiz, baina azken aldian ibili garen lekutan, baskotan,
motorra baldin badago, lasaiago zago zuretan. Zehose gertatu ezkero, motorra kriston laguntza da. Hori esaten du motorra, itxasoko motorrak adibez hemen rokaputan isustarri neoten dianien itxasaldi handiak, daudenian, beti motorrak daude hor, dakaela kortxo handi bat atzian, gero zuri erreskatatzeko, eta ondo tortzen dira olako biztarik, ez da? Bai. Bueno, nik hor dakat batalla bat behin, hasi muniainekin. Hau dana osoa? Bai, dena, bota horrea eta birrindu. Hasi muniainek, behin, deitu zin, da esan zin, Joseba, Galizira nijoa, sekulako latuak hartzea, eta venga, lagunduko izut, ez dakize. Earra marroia sartu zina horre bai, me katxiz la mar. Itxo saldi galantazan, Islas Oms, da isla batzuk hor kanpuan daudena. Sonatzen dizu? Bai. Area junitzan berekin, nera nahia, bea beste lagun bat, eta olatu erraldoi hori, ni beai bultzatzen neon. Hasi sokakin, eta ni motorran. Eta olatuak harrapatu intzin nei, moto eta guzti. Ostia. Bai? Eta han erori nintzen, moto eta guzti, han 4 metroko olatuan. Eta, hasi, zein eta hasi, eta motorrai buelta eman, da. Agunia gainak jantzi, eta, kiston treskantza. Egia esan olako lekutan kontu zibili behar da, ez da? Bai. Eta olako adituentzako utzi gauzak, eta ahi zukaldea, Joseba, ahi zukaldea. Eta asigaz baldin bazoaz, badakizu, zeozero, gertatuko da. Zeozero gertatuko da, seguro. Vale, zuku, sartu bertan, birrindu hori, vale? Birrindu eta edan? Pixkat uste jateaten, dana ezean, utziak pixkat zeatik, hemen dakat esne gaina eta azukria. Ingo deu, elkartu, eta gero, elkartzen deun honei, ingo deuna da gero, zuringuak arrotu, eta elkartzen deunean edalontzi baten jarri, eta hozgailuan jarri, musa egiteko. Vale, eta hemen inberdeten are bai, gelatinak sartu, Hemen jarriko uretan gelatinak, eta ingo deuna da, labe jatetxera jungo gea, beste erreportai bat ikustea, eta gero hueltan hauden alkartu, eta ingo deuna da, kuian entxalada montatu. Oantxe gatoz hueltan. Kaixo, ni Monika naiz, eta hemen gaude eta bakaleran, eta labe jatetxea aurkeztuko dizuet. Proiektu hau 2019an sortu zen, baskulinarien eskutik, eta hemen lan egiten duten lankide asko hortxe ikasi zuten. Labe izena, labea hitzatik dator alde batetik, gastronomia errepresentatzeko, eta beste alde batetik, laborategi hitzatik dator, gure platerrak laborategi batean bezala lantzen dugulako. Guk Donostian kokatuta gaude, Egia auzoan, Tabakalera eraikinean, 5. solairuan, kokapen privilegiatu batean. Gure eskaintza, gosariak, brunch eta bazkariak dira. Gero ere, taldeentzako eta enpresentzako hainbat ekitaldiak egiten dugu. Asteazkenetik igandera arte irekitzen dugu, goizeko 10:00-tatik arratsaldeko 6:00-etara. Gure jatetxea 2 kokapen ditu, hau jatetxe printzipala da, eta gero terraza ere dakagu, udan eta eguraldi onarekin primeran egoten dela. Ardoen aldetik saiatzen gera produktore txikiekin lan egitea, Euskadikoak eta Errioxakoak gehien bat, baina ere dauzkagu Espainiako ardoak. Bueno, gure proiektua ezagutu dezue eta orain errezeta bat egingo dugu. Hau da Kristo, gure sukaldari burua. Eta gaur egingo digu burratak erremolatxa kremarekin. Hauek dira platerra osatzeko osagaiak eta hauxe dira erremolatxa krema egiteko. Lehenengo tomatea satitzen dugu eta olioarekin eta ozpinarekin nahasten dugu. Gure sukaldaritza denboraldiko produktuan oinarritzen da, baina proposamen sortzaile eta divertigarrien bidez. Erremolatxa zukua eta erremolatxa hautsa gehitzen dugu, eta azkenik ogila eta gatza nahasten dugu krema tekstura lortu arte.
Laben kartarekin lan egiten dugu. Pentsatzen dugu hori dela modu hoberena bezeroak gure proposamen gastronomikoa ulertzea eta disfrutatzeko modua. Fama gehien duen platerrak mundu gozoan Idiazabal gazta tarta da eta Gazian steak tartarra. Gure kartan plater vegano eta vegetarianoak dakagu eta arrakasta handia dakate. Badakagu gure erremolatxa krema eta orain plateraren montaia egingo dugu. Eta limoiaren azalaren raiadura pixka batekin bukatzen dugu gure platera. Bueno, gure platerra bukatuta dakagu eta probatu nahi badezute, hemen espero dizuegu Labe jatetxean, Donostian eta Bakaleran. Eskerrik asko, agur! Aupa bikote eta aupa zuen errezeta, zeitxura, Zela. Ai, ama. Bueno, bezarkadar bat jarraitu goxatzen eta goxatu arazten. Gu gurian jarraitu behar dugu. Hemen indeun gauza bakarra da, hemen bi gelatinatxoa bota ditut, inbiardet sukukindun sukua bertara bota. Sumo ateatzen zait, nik txikitatik sumo bezala ezautzen izun da. Bueno, eta hemen ningo deuna da, esan dakoa, mingaina hartuko eta hobeto. Mingantxo batekin bertara bota, eta hau dena arrotzeko, inbiar deuna da zuringoak gorringotatik banatu, eta hemen arrotu. Hemen lagabai dituzu gorringoak eta hemen zuringoak. Vale. Sekula indezu hori? Ez, hori, arrotu bai, baina separatu ez. Bai, nin bat ingoizu eta hurrengoa zukingo zu? Venga, bai. Beitu, Hau historia da, zuek bai ikusteko hortikan, haukenduko eta inbiar dena da, tenteka iriki. Tenteka irikitzezunean, zuringoa berak ajutea. Eta erditikan inberrezu. Eta inberrezuna batetik bestea pasatu. Bai, ikusten eta Mario. Eta gero batetik bestea pasatu, eta ja desente pasadeunean, baina nik alderantzi zindet, jauna. Hau dijoa honea, eta gorringoa honea. Bale? Eta hori inbiar dezu, bale? Hemen jarri zuringoak, eta gero zuringoa arrotu, bale? Ederto. Venga, hori zure kontu, eta nik inbiar detena da, ontzitxo bat hartu behar dut, eta ja jungo naiz burrata irikitzen, eta dena txukun jartzen. Bueno, Zuku, zu esan dezun bezala, zehala itxasgizona, naturakin bat inda zaude, eta horregatikan, ikusi dute bai, tabla ekologikoa ekarri ezula, eta zaude horrei beira asko. Hori da, azken finean zurlariak bezala asko gutxatzen dugu, bai bidaiatzen, eta bai gure materialak, neoprenoak, parafinak, zurtaulak, eta hau azkenean egurrezko tabla bat da, eta berez ez du fibrarik erabiltzen, ez resinarik, bai, barruan badago EPS, riziklegatzen dala. Eta reziklatzeko plastikoa, eta? Eta guztiz ekologikoa, baina bestea baino ekologikoa bai dala. Dudik gabe. Eta da reziklatua eta ekologikoa gua. Eta azkenian bai behiratu behar degula, azkenian hainbeste surfeko traje, parafinak, inventua, material mordo erabiltzen deu, eta gero itxasertzean bai jende zakarrak uste ditu, eta hori dena ondo kudeatu behar da. Hori da, ikasi behar dugu ondo kudeatzen, hori da, asko ikasteko da hau, eta behin jakinda, poliki ja... Gero eta geho txukuntzen. Markak eta holan bebai, azten dira, neopreno erabili baino, orain erabiltzen dute julek, eta lako gauzak, ekologikoak direlako. Dudi gabe. Eta zorionez horrea behiragoaz, eta... Baina denan lana da, azkenian hori aurrea juteko, ez da? Ez marken lana, baizik guk olako produktuak erosi behar ditugu, behaiek, beste produktu kimikoiek eta toksikoiek, ez iteko gehiago, eta ez iteko gauza bakarra da, guk ez erostia, ez alda ala. Hori da, guk erosten badugu, holan jarraituko da, merkatua izaten. Jarraituko dugu egiten, dudi gabe. Guk aldatu gara, bakoitzak aldatu behar du, bere... Dudi gabe. Bueno, eta gutxu esaten, zure ikasketak izan zian, zu ingenieroa zea, ez da? Bai, ingenieroa. Vale, eta hortaz lan egin dezu sekula, edo... Bai, metal industrian lan egiten dut, hemen Azkoitian, Zumarragan askotan ibilinaz, horre Arcelor eta hortik. Eta bai, oso gustora azkenean egiten dut lan gitxi, eta nik moldatzen da zen nire lana, nik egiten dut nik lan nahi dudanean, eta oso ondo bizinaz horregaz. Ez zait, hainbeste gustatzen zaidana da, eta itxiko klaseak emoten, hori bai gustatzen zait, bestea da, hori bizitzeko gai diru atera behar da. Dudi gabe. Eta hori adibidez,
esan dezuna tai chi itezula, zeatik lan hori iten dezu, baina tai chiko klasek emane bai, surfeko klasek emane bai, gauza gehiago ititu zure bai, ezta? Bai, bueno, surfeko klasek ja utzi nituen, hasi nintzen surf eskolagaz aritza, eta gero berak hartu zuen txiringitoa, eta ni jarraitu nuen 4 urte hori... Aritzakin, ezta? Bai, eskola eramaten, eta azkenean hori, surf eskolak lehen amak izaten, zertarako zauz hori da lan bat, eta azkenean surf eskola bihurtu dira enpresa bat modun, eta lan egiteko, orain 20 pertsona daude lan egiten Peñatxuriko eskolan. Ope, hoi dek tinglau, ahi. Bai. Bueno, eta hau dena beti oinutzik, zuku, ezta? Bai. Esalda, ala. Ni badakaz, hautza, bueno, ondarribin lagun bat peta deitzen dana, gure katzako erreportai bat intzune bai, beti oinutzik, baino... Bizkaian oinutzik ibiltzen dana zuku da, ezta? Bueno, badago, jende gehiago. Gero eta gehiago daude zure aztarna jarraitzen duenak. Eta Afrikan eta Australian pillo bat, bai. Amerikan be bai. Amerikan be bai. Hemen ez da gabe oituta, baina bai. Ez tezu inoiz segula jatzen zapatillegan? Bai, batxutan bai. Amakin noanean. Amakin zazenean, itxura bizkaten bateko hola, Berez aitagatik da, ze aita beti hori... Ondartzatik gertu bizi gara, eta aitak beti ondartzara oinutzik joan da. Eta hori, basotik, eta gero Meñakoseko ondartza berez arrokakoa da, eta hor oinak asko gortzen dira. Hau zelan dago, lan gehiago edo? Gehiago, eman egurra, bai, eman. Pizka gehiago arrotu bihar dugu, oso ondo. Betu zen txala erraiten egian, Ni bota jotor guain raiatuta lima, limoia, guain botako jotemen piperminare bai, pikante salia zea? Ez. Ez diot botako? Erditiko nea? Venga, ba. Erditiko nea botako jo, date. Naizta Mexiko asko joan. Eta Mexiko nola eskatzen dezu pikante gabe? Zaila da, pikante gabe eskatzia, Oso zaila. No, que no pica. Hostia, no te pica a ti. Alaudek. Bueno, eta... nola dakazu udazken hau? Ez dakit dakazu propositoen bat olatu berrien baten bedia juteko, ose berezia iteko? Bai, Namibiara joateko, baldin badago itxasaldi bat, bai, Namibiara joatea da asmoa. Vale. Bai, Indonesiara, baina diru asko, denbora asko, eta ezain beste, olatu. Namibian 3 egunetan egiten dozu... Baliko bidaia ehar bat, ezta? Ba, ni haurten mani joa Indonesiara, eta ni joa Kid Millenniumea, kiston ondo pasatzea. Ja 4 urte azkenengo aldiz junitzana, eta aurten bidaiatxo bat atea da bi lagun batzukin, bizkaitar batzukin nijoa gainera. Ba, igual egon bidatu didate, abuztuan? Bai, abuztuan. Balengo gana esan zidaten, zara etorriko metagoerera, no seke, bileko geratzen dira. Bai, gioaz hemen 3 hemengo, eta geho mundakako beste inglesa eta beste pare bat. Baitu. Bai. Ahorratu dirua, eta torri bai. Bai, 10 egun edo alako zeuzen. Bai, batetik 13. Hori da. Bai, bani joa, area. 2005 alako zeuzen, no? 2005, ni ahorratuta daka. 2005 mínimo, desde, esatea kotxea, desde. 2005 hori, itxasontzia. Gero egaldia, eta gainuntzekoa. Nekatxiz la mar. Ondo. Bueno, launak, oso ondo, beitu, hemen dakau, indeun konpotatxua, beitu, ja jungo zea honea botatzen pixkanaka, oso ondo. Eta honek emango jo musan testura. Ingo duna da krema hau esponjosuago. Bai, testura no den. Amak egiten du asko, eta nire arrebak ez dut, testura hau ez dago guztiz ondo. Eta amak egiten du, musa asko egiten ditu? Bai, oso ona da, musa egiten, txokolatezkoa. Limuzkoa ere bai, baina txokolatezkoa itxela egiten du. Ze ona. Egia esan musa gauza erra dia, gaina atea ozgaiutik fresko, boa. Beitu, nik berdentena, eta gero hau da garrantzitsua, behin musa induna, hemen ondala, zuku hau dena arrotzen, ez da sartuta, lau guelta man, porque eroritzen da arrotutakoa. Orduan beti, guain, nasketa egin berdia mantxo, ez galdu arrotutakoa, eta behin hau, arrotuta, onaztuta dakaunian, ingo deuna da, sartu ontzitan, bale. Eta bani joa ontzien bila. Bueno, zuku, gaur pena pixka, donea etorrita eta olatu txikiak, ez dakazu aukera horrua bentsat zartu ez da rokaputa, ez ez? Udan zaila da, Udan zaila da, oso zaila da hemen. Baina bentsate bainito bat, ez da, horru alden edo, zarautzen edo, itzurunen, ose. Bueno, tabla gabe bainatuko naz. Bai, bainatuko zea bai edo bai? Igual bai, txombito bat. Agurtzeko Zumaiako arrokak. Zumaiako arrokak, ondo da. Bueno, lagunak, behitu ze testura dakan, Hostia. Earra, potxolitua, goxua,
Eta esan dakua, ingo deuna da guain, hau, hotzea sartu, eta guantxe gatoz, bueltan. Itxoin behar deuna da ondo gogortzia, platera gantzeko. Hementxe ahi da, zuku gure musak prestatzen, hementxe zuku kindako ospin olio berezia hori bai botako joen txala gainetikan. Oso ondo, bazuku, mila esker, Bizkaitik honen etortzeatikan. Ez horregatik. Zure kontuk eta kontatzeatikan. Eta jarraitu goxatu arazten. Eta kontu zibili itxasuan, bale? Bale, eskerrik asko. Bueno, hementxe eundoko entxala da. Eta hementxe bimus, ni zuku. Eta zuetatik onduen aportatzen dantzako. Agur lagunak, mila esker zuku jauna. Plazera handi bat. Agur.